Orduan, askotan badirudi estetika dela gauza bat eta bizia dela beste gauza bat, ez? Baina nik esan nuke, poema liburu honetan forman eman duela beste urrats handi bat Karmelek. Karmeleren poesiaren forma beti izan da zaindua, eta batzuk pentsatzen dute igual, baten mania, hemen jarri lerro bat edo hemen edo. Eta bere aurreneko poema liburutik, komak, puntuazioa, parentesiak, gidoiak, ziren oso elementu erretzen. Nik uste horretan, askotan gauza zuzentzen daritzen ginean, esaten den, lastima ez dagoela hemen Txetaileba. Marina Txetaileba izan da gure referente importante bat, itzuri zituen Eulineko Gutunak, eta Marina Txetailebaren idazketa esan, ez lineala, bezik eta aurrera eta atzera di joan, Karmeleren liburuetan ere bai. Alde batetik espaziala da, irudia du oinarrian, nik uste Karmeleren poesian, irudia oso importantea dana, ahozkotasuna ere bai, beraz, beak espazialki askotan markatzen dituen parentesiak edo tarteak dira arnasari dagozkionak, eta, jundan urtean hemen egon zinetenak ikusi zen nola irakurtzen duen. Nik uste jende askok ez duela imaginatzen Karmeleren poesia ez duelako bera entzuteko aukerarik izan, handik badago aukera hori, baina grabatuta duelako bere errezitaliak eta hola, baina badago entzuketa bat. Berak entzuten du esaten duena, baina baita ere ikusten du. Eta behar bada, ikuste horretan dago bere berrikuntzarik handiena.